Guk, Kristinak eta biok, hau da, aditzondoak eta aditzlagunak, adverbio sintagma osatzen dugu. Gu, aditzaren esanaia osatzeko gaude. Aldagaitza gara. Ez dugu onartzen, ez mugatzailerik, ez bestelako determinatzailerik. Eta aditzaren lagun minenak garen arren, ez dugu arekiko komuztadurarik gordetzen. Ni etxera oso berandu dut. Etxera zoazela berandu delako? Atzo ere etxera joan zinenean berandu zela esan zen nuen. Eta bostak baino ez ziren. Berandu bada, nik ere etxera joan beharko nuke. Ikusi alduzue, etxera aditz laguna eta berandu aditzondoa ez dira aldatu beste elementuak bezala. Ni bezalako aditz lagunak egiteko, izen sintama bat hartu eta deklinabideko kasu marka bat erantzi, baino ez duzu egin behar. Baina ez edozein kasu marka. Nor, nori, nork, nongo eta noren kasuen markak ezin ditut jasan. Ea aurkitzen hau zuen pantaila zeharkatuko duten lau perpausetan. Adi, eh? Lau, hiru, bi, bat, sartu. Ikusi gintuenean menditik entozen. Menditik. Bihar lagunekin geratu gara. Lagunekin. Arrain horiek guretzat dira. Guretzat. Jon medikuarenean aurkitu dut. Medikuarenean. Izen sintama bat hartzen baduzue, atzizki bat erantzi eta posposizio batez lagundu, beste adiz lagun sorta bat izango duzue. Hori bai, batzuetan atzizki hori isilpean geratzen da. Orain, beste lau perpaus pantailaratuko dizuet. Ea aurkitzen hau zuen. Dirua neukan eta etxetik kanpo bazkaldu dut. Etxetik kanpo. Etxeko giltzak maleta barruan dauzkat. Maleta barruan. Gure irakaslearen ustez, ez dugu behar adina ikasten. Irakaslearen ustez. Atzo, bi ordu baino gehiago eman genuen eskolari buruz hitz egiten. Eskolari buruz. Nik aditzondoak ez dut kasu marken beharrik aditzaren ondora hurbiltzeko. Batzuetan neu bakar bakarrik hurbiltzen natzaio. Halakoetan aditzondo bakun deitzen didate. Beste batzuetan hitz bati neure atzizki bat erantzita. Hau da, aditzondo atzizki bat erantzita agertzen naiz perpausan. Eta beste batzuetan, osagai bat baino gehiago elkartzen ditut perpausan agertzeko. Orduan, aditzondo konposatua izaten naiz. Horra hor, aditzondo pila, dantzan. Horietako bat, pantailaren goiko aldean jarriko da. Esaidazue zer motatakoa den eta osatu esaldi bat. Hasi, Susana. Aspaldi. Aspaldi aditzondo bakuna da, forma aldetik. Semantika aldetik berriz, denbora adierazten du. Zirkustantzia bat. Denbora aditzondo bakuna da. Aspaldi ez dut ikusi Xabier etxeko lanak egiten.
Alferrik. Alferrik aditzondo eratorria da. Alfer adjetibuari ik aditzondoa atzizkia lotuz eratutakoa. Modu adirazten du. Nozio bat alegia. Modu aditzondo eratorria da. Gure Susana alferri dabil ni provokatu nahian. Ederki. Ederki. Hau ere, aditzondo eratorria dugu. Eder adjektiboa eta ki aditzondo atzizkia lotuz eratutakoa. Modua adierazten du. Modu aditzondo eratorria da. Gure etxeko katua eta txakurra, ederki aritu dira aurreko ariketan. Nonbait. Nonbait aditzondo konposatua. Berez, leku adierazten du. Non inesiboak hala iradokitzen du. Baina iritzi adverbio gisa ere erabil daiteke. Entzun. Gure Xabier txakurra da nonbait. Haren kuxitatea ikusita ezin besteri pentsa. Herenegun. Herenegun aditzondo konposatua. Heren eta egun hitzez osatua. Denbora aditzondo konposatua da. Gure katutxoak herenegun egin zuena ez da ba, hauntzaren gauerdiko ez dula. Agudo. Agudo. Aditzondo bakuna da eta denbora adierazten du. Denbora aditzondoa da beraz. Ni banoa agudo hemendik. Saio amaitzeko zera azpimarratu nahi dizuet. Ki atzizkiaz moduzkoa naiz. Hau da, nola galderari erantzuten diot.